Kaixo, bideo tutorial honetan nahi dizuet pixkat erakutsi Open Sancore, ala arbela digitala manejatzeko programa bat, software librekoa, eta pixkat da alternatiba hau, smart arbela bat da, eta bere tresnakin eta bere notebook, tresna eta notebook horren alternatiba nahi du izan Open Sancore. Mende instalatu dago, ingo dute aplikazioak, hezkuntza, Open Sancore, 2.1 berzio berria da eta euskaraz dator. Eta, hemen ikusten dugu alde batetik notebooken antzeko programa bat aurkezpenak egiteko, edo, nahi izan ezkero, arbel moduan erabiltzeko. Orduan, hemen Open Sancoren bi pantaila nagusi daude, hau da hemen tresnak posible da izkutatu, eta hemen dakagu arbela idazteko, nahi dugun kolorez eta nahi dugun trazos, aukeratzen ditugu koloreak eta trazoak. Eta gero badugu beste pantaila, ordenagailuaren pantailara joateko, horretarako menuan hemen klikatzen badugu, etortzen gara ordenagailuan pantailara internetea joateko, korreora edo testu prozesadorea, kalkulu horria behar dugun programa erabiltzeko. Eta hemen Open Sancorek ere badu barra honetan bere tresnak. Eta tresna horietan daukagu idaztekoa, abantaila da automatiko hasten dela idazten, eta smarten ordez, smarte jartzen du transparentzia moduko bat, honek ez, hemen pasatzen da, nik zapaltzen badute ikonoan, orduan ja, ordenagailua funtzionatzen du, bere era arruntean, eta berriz hartzen badut marrazteko tresna, horrela funtzionatzen du. Orduan, nolabait izateko, pantaila hau izan osan ordenagailua gauzak egiteko, eta gero nik eskemak edo egin behar dudanean, orduan ikonorani klikatuta etortzen da arbela. Arbela hau, garbituko dut oain dagona, arbel honek baditu lau itxura, guain nik daka jarrita hau beltza kuadrikulatuta, posible dugu egin beltza kuadrikulatu gabe, txuria kuadrikulatu gabe eta zuria kuadrikulatuta. Niretzako, nire gustorako argiena beltza da. Eta, hemen dakagu tresna arruntak, marrak eta bat, posible dugu koloreak eta zabalerak aukeratu. Eta gero oso importantea du hemen, klikatzen badugu, hemen agertzen dira baliabide. Eta baliabide hauetan daude audioak, bideoak, irudiak, animazioak, eta bar luze bat. Eta niretako hemen interesgarrena izaten dira irudiak, hemen klikatzen badugu bera baditu karpeta batzuk hainbat irudirekin, esate baterako meteorologia animagara lantzen, posible dugu, hemen bere irudiak hartu, irudiak oso ondo manejatzen dira, bai tamainoz, orientazioa ere alda daiteke, edo zabatu, eta hauen dira irudi propio. Eta gero, abantaila handi badaka, berak sortzen digula gure karpeta personaletan, esate baterako, irudietan, musikan eta bar, berak sortzen ditu Sancore izeneko, Sancore izeneko karpetak, musika Sancore, eta batez ere importantena izango zen irudiak Sancore, eta karpeta horretan
sartzen ditudan irudiak edo sortzen ditudan karpetak, esate bateako nik hemen sortu dut informatika karpeta bere hainbat ikonokin. Orduan, irudi hauek gero arbelean dagoenean hemen agertzen dira informatika eta ikono horiek agertzen dira. Orduan, eskemak ez duz marraztu beharrean, horrek aukera ematen dit irudi hauek hemen jarri eta erabiltzeko honea ekarrita kontrolatzen aldut bere posizioa, tamaina eta bar, eta tankera honetako eskemak egin daitezke modu errez batean. Bere irudiak edo gure irudi propioekin. Gero baita ere aipatzeko baditu beste baliabide batzuk, hemen aplikazioetan oso interesgarria, esate baterako matematikarako angelu garraiatzailea, kalkulagailua, regla, eskuaira, konpasa, importantea oso funtzioak irudikatzeko tresna, horiek matematikarako eta badira beste batzuk, biologian zelula eta geografiarako mapak, bai Google, bai OpenStreetMap, oso rekurso interesgarriak. Eta gero open software libre izatean, abantaila du bere sortzen dituen formatuak formato estandarrak direla eta posible dela erabili beste programatan. Hemen ikusten dugu bukatzeko zein errez pasatzen den ordenagailu ikuspegitik arbela ikuspegira. Eta noski gero hemen sortzen ditugun pantailak eta bar, hemen posible da orde eta beste egun baterako erabili. Hori izan da dena.